Zarautz abesbatza aste honetan zehar lan berezi bat burutzen ari da. Frantziskotaren konbentuko liburutegira joan eta bertan Aita Garmendiaren lanak eskuratu nahian dabiltza. Garmendiak Zarauzko San Pelaioren ereserkia egin zuen, baina beste hainbat obra ere idatziak ditu eta guzioiek jaso eta artxibatu nahi ditu Zarautz abesbatzak. Horregaitik, egun hauetan konbentuko liburutegira joan eta lanean buru belarri dabiltza, musika arloan bilatu ditzaketen altxorrak jaso nahiean. Jaione Eskudero zuzendariak emango dizkigu azalpenak bertaratzearen inguruan. Duela 2 urte bururatu zitzaigun Aita Garmendia Zarauzko ereserkia egintzunak, bapaz ditula beste obra batzuk eginda hemen Frailetan, eta etorre ginean Aita berazakin hitz egin gendun, eta bai, beste pila bat eskala eginda, 150 ditu, ja beak egindako kantuak, eta nahi gendun ikusi eta eskuratu. Orduan Zarautz abesbatzak daukan artxiboako ere, oso ondo komeni zaigu, edukitzea Aita Garmendian obrak, eta asmoa zen behai omenalditxo bat egitea. Eta Zarautz herriak ezagutzia, ereserkia zenek ekintzun, eta Aita Garmendia Zarauztarra ez izan da urte asko. Entzan hemen Fraile eta pixka bat kanporatu nahi gendun hori. Orduan, datorren urtean, laren urte horrena da, Frailean etxia sortu zala, eta ikusi dugu datorren urteako aukera zinobia hori kanporatzeko. Orduan etorri gaunea, hartu ditugu partiturak eta kajak eta ikusi ditugu non dauden bere obra guztiak, eta hortan egia, jasailkatzen da organizatzen pixka bat. Liburutegian bilatzen dituzten Aita Garmendiaren partiturak banan-banan eta txukun-txukun fotokopiatzen ari dira abesbatzako kideak. Ondoren, euren artxiboan gorde ahal izateko, etorkizunean erabiltzeko. Irudietan ikusten ari gara Jaione Eskuderok Aita Garmendiaren San Pelaiotako ereserkia idatzi zuen partitura bilatzen zuen unea. Datorren urtean, Aita Garmendiaren obra guzi hauekin ospakizun berezi bat egin nahi dute. Ni pentsatzen dut hori Fraileekin hitz egin beharko genduke, egun bat hartu, eta kontzertu, agian udarako kontzertua aukeratuko genduke, bere imagenakin, da bere obra guztiakin, da, bai. Liburutegian, Jaionek dionez, material ugari bilatu dute musikaren inguruan, baina oraingo lana Aita Garmendiari bakarrik mugatzen ari da. Momentuz Garmendiana bakarrik. Hemen gehiago bat daude, Garmendiatik aparte beste asko daude. Frantziskotaren konbentuak 200 urte beteko ditu beraz datorren urtean, eta denbora honetan liburutegian gauza asko bildu dira. Gaur egun, dena primeran sailkatuta daukate. Liburutegi hau, berez, naiz eta aretoa handi xamarra izan, liburuz oso murriztua da. Garai bateko liburuak besterik ez dago. Ordenatu zanean, saiatu ginen egiten, alde batetik liburuak, bestetik musika arloa, artxibo edo dokumentu arloa beste toki batean dago, eta saiatu ginen gauza bakoitza bere tokian jartzen. Musikak bere garrantzia izan zuen frantziskotarren artean, bereziki Aita Garmendiaren garaian, eta horren lekuko liburutegian aurkitzen dugun piano hau da. Konbentu honek musikan bere importantzia izan zuen garaitxo batean, laburra izan zen, baina garai hartan importantea izan zen. Hemen bizi zen Natividad Garmendia, hau 1953an, 1953an hil zala uste dut. Hau musikaria zen, musikari baina organo jolea, ez piano jolea. Eta oso bere lanari emana zen. Bere gelan
piano bat zeukan, baina esan dut ez zala piano jolea, baizik organo jolea. Eta horren adierazpen bezala arek eskatzen zuen, pianoa ez beharko zukeela baita ere pedala, organista bezala bere alderdiak lantzeko. Horren adierazpena daukazu hemen, hartu nahi badezu momentu batean pedala, piano bat, pedala eta guzi, haren oroimena da hori. Lan asko egin zuen, bere koruak egin zituen, argazkik ere badaude, gero baita ere musika, biolin eta alderdi hauetatik ere landu zuen herriko jendearekin, herriko gaztediarekin, eta musikari bezala nik uste altxorra bada, bilduma desentea utzi zuela, eta hori daukagu hor sail batean jarrita, baina goiko balaustradan. Dagoena, dana Mertxe Izaztik klasifikatua dago, zerrendatua, eta hor dago gordeta inori interesa balioke. Zarautz Abesbatza ari da lanean frantziskotaren lankidetzarekin, eta elkarlan honen emaitza datorren urtean ikusiko dugu.